Duela urte batzuk Trans-Euskal Herria sortzen parte hartu nuen. Euskal Herria zeharkatzen duten mendi txirrindularitzako ibilbide bat eta zikloturismoko beste bat. Bi ibilbideak egin ditut tarteka, eta zalantzarik gabe gomendatzen dizkizut. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten.